nik hortan, nahi deixente laguntza egiten irizpidea, osea, oso komediaren zerbitzura egiten autaketa da. Askotan gertatzen dalako baita, eske hitz egin nahi honi buruz. Baina gero ez padukazu ezer honik, material honik ateratzea ez pazaizu, ba, esan, bueno, sentitzet, ba, o igual, aurre ikuste detzen ditun bestelako gai batzu, esan, bo, ez txistea hain da honan ere ustez, hau sartu gara dugat. Orduan ere irizpidean itzat izatea oso humorearen zerbitzurakoa. Osa, nik bai ulertzeta azkenen humorea arma politiko bat ere badala, eta badala eragiteko modu bat, eta holtzan nahun momentutik nahi detela gaina eragin, ez gauza batzutan. Orduan, bai humorearen zerbitzura, baina bueno, baita ere humorea beste gauza batzuren zerbitzura.